Egun aproposa da gaurkoa hegaztiak ikustera joateko. Txingudiko paduretan hegaztiak ikus ditzakezue. Ubarroiak, lertxunak, mokozabalak eta batez ere ahateen familiakoak. 50 espezie baino gehiago. Gaur zer ikusi, segurazki izango da aukera ikusteko espezie asko, orain gaude migrazio garaian. Migrazio garaian gaude, eta milioika hegaztik egiten dute joan etorriaren ziklo hori. Europako mendebaldetik Afrikara joaten dira negua pasatzera, eta Euskal Herrian geldiune bat egiten dute indarrak hartzeko. Mekanika egin etortzen dira eta behar dute gelditu, behar dute aterpe moduko inguru naturala bat indarrak berritzeko, bere gasolina lortzeko, bere gasolina da grasa, janaria. Hain zuzen, migrazioa orain egiten duen hegazti horietako bat arrano arrantzalea da. Arrano arrantzaleak hemendik pasatzen direnak igual jaio dira Eskozian, igual jaio dira Alemania, Polonian, eta joaten dira negua pasatzera Afrikaraino. Orduan hemendik pasatzen dira Urdaibaitik baita ere eta beste egunetik baita ere. Arrano arrantzalearen joan etorriak eta ezaugarriak jakin nahi izan ezkero hilabete osoan egongo da erakusketa ikusgai Txingudi ekoetxean.